Ay, no, no he apagado el teléfono. Bueno, Ez dut itzali telefonoa, haiene, zoaz, itzaltzera. Bai, pentsatzen ari nien hori burua kendu eta aneri egin behar genion, baina ez zen nirea. Bueno, hasi gaitezke, arratsaldeon, hori ikasi dut, baina ez, jaialdira, zinemaldira etorri naiz, hainbat urte ez zerbait badakit. Bueno, eskerrik asko, etortzegatik, eskerrik asko crossoverri, gonbidapenagatik. Hasi baino lehen, zerbait eskatu behar dizuet. Izan ere, Koldo Michelenan, minutu bat eskatu nahi dizuete, esarlekuan daukazuen galdetegia betetzeko. Berez atzaparkain baduzu besterik ez, urratu nolabait papera. Eta balorazioa eskatzen zaizue. Han ere, txalo, beraz, arratsaldeon, hemen gaude, elkarrekin. Gai honetaz hitz egiteko, substantzia eta aktrizeak demoraren kontra. Ni Maria Garra naiz, 59 urte ditut, ni Maria Luako Belix nahi, eta adin berbera dut, eta ane gabaraina handia, eta ni naiz zarrena. Begira, diferentzia handia ikaragarria, 62 egitera noa, 62. Bueno, guk 60, aurten 60 bukaeran. Hortaz, begira nolako panorama zoragarria daukagun. Eta, bueno, hain zuzen ere honetaz hitz egin nahi dugu. Nola ikusentzutezkoak, telesailak egiten ari diren emakumen irudi bat, nolako irudia ematen duten. Ez behar bada oso irudi egokia. Ni heitarragoa naiz, Maria baino, ezkorragoa esango nuke. Gauza batek asko kezkatzen nau. Berro da ez filmetan, gehiago asmatzen dutelako, baina bai benetan, badago halako norabide bat fikzio sailetan, aktrizen adina, izaten delako ama eta alaba tartean. Ikaratzekoa da bai. Eta, bueno, mintzaldi honetan zehar, adibide batzuk ipiniko ditugu, Espainiako telesailak, eta ni guztiz kontra nago, ematen duten mezua benetan txarra delako, ez du zer ikusirik realitatearekin, ez da bidezkoa. Eta nik ustuta hotza altxatu behar dugula. Eta denok gainera, ez bakarrik aktrizek, baita hiritar normalek, eta hiritar arruntek, bai ikusentzutezkoa aztertzen dugunok ere bai, azken batean fikzioak gure irudia ematen duelako. Bueno, gainera hotza daukagu hirurok, hau da, lehenago gizonek idazten, egiten eta interpretatzen zituzten gizonek eta aztertu ere bai, eta hori gertatzen zen, orain pixka bat hasi beharko genukean eren karrerarekin, baditugu diapositiba batzuk ere bai, eta adibidez, hemen urrengoan ikusiko dugu Goya jasotzen, urrengoa mesedez, momentu benetan zoragarria izan zen, 20.000 erle espezierengatik, repartoko aktriza izategatik, ez dugu argazkia, ze pena, bai, nik eman behar diot. Hemen dago, bale, bai. Zama denbora da, Hau, 2008 ez, ez, hogeita lauan izan zen. Hogeita lauan, bai. Joan den urtean. Ui, begira, hogeita bostean gaude. Bai, hogeita bostean gaude. Hogeita bian egin zen filma hor, jartzen du, gainera. Hirurogei urterekin eman zidaten saria. Batzuk, gainera, Goian egin zenuen lehendabiziko gauza, izan zen partekatzea errepartoko zure emakume lagunekin. Hainbat geuden nominatuta Luisa Gabasa, 70 Ana Torrent, 50 Clara Segura,
Itziar Lazkano eta ni. Hau da, bost emakume, Andre, eta zuk sentsazioa duzu paradigma aldaketa bat gertatu dela, badago, edo deitu izuete gehiago horren ondorioz, edo, ba ez dakit, bueno, hau ere kasualitate izango da, baina hemen noski, ba Estibaliz Urresolaren filma zen, oso pertsonaia politak sortu zituen, pertsonaia femeninoak, baina bai, bost ginen. Aurten ez dakit nola izan den, gainera gaur edo atzo edo irakurri dut, bazegoela, goien 153 edo lako zerbait, goietarako nominatu emakumeak askoz ere gutxiago ziren adinekoa, halako adina daukaten emakumeak gizonak baino. Hombre, substantziarena ekarri dugu ona, hain zuzen ere, Koralizaiar Demi Moore protagonizatzen zuen pelikulean gertatzen zen gauza bat oso kezkagarria. Oso garbi zegoen nola tratatu zuen Hollywoodek aktrizak eta azkenik, ba Mikey Madisonak irabazi zuen, 25 urterekin, eta ba Oscarretan, Oscarra jaso duen aktorerik onenaren saria jaso duen gazteena, Adrien Brody izan zen, 29 urterekin. Hau da, gizonezkoei saria ematen zaien, nolabait ja helduagoak direnean, baina emakumei oraindik ez. Orduan hori da, gertatzen dena, bai, lehenago komentatu dugu, Demi Moorena zigorra zirudiela, izan zen, esatea bezala jainkoa, baina emakume honi, bai gainera, ematen zen mezua hain zen polita, hain aspirazionala, hain borrokazalea, eta bai, halako zigorra, auskalo. Ni, en fin, 35 urten euskanatik egiten ari naiz zaharraren papera. Zego horatzen alduzu, lehendabiziko aldiz noiz esan zenen barkatu, zergatik eskintzen diazu papera hau. Bera, ni duela oso urte asko hasi nintzen, orduan, garai hartan, oraindik ez ginen asko ez da ere, aktriz profesionalak hemen Euskadin. Aktoreak ez da ere, esan da, gizonak gutxi, berdin, baina emakumeak gutxiago, orduan, halako adin bateko emakumeak behar zituztenean, gazteak hartzen zituzten, eta, bueno, ni beti oso, en fin, denetarekin moldatu izan naiz, ikasi du pixkat denetik, eta pertsonaiak osatzen, ez dioti ezeri ez esaten, bizi modu atera behar da delako. Horanik dena hartzen nuen, eta azkenik ikusten zaituzte, nik ez diote inoiz, ni ez naiz inoiz pelikulako emakume ederra, ni aktriz arrunta besterik naiz. Batzuetan, sentsazioa dut, edadismoa batzuetan behar bada lagunduta guzti egin nahuela. Behar bada, pertsonaia batzuk ez zizkialako iritsiko, beste helduago batek egin beharko zituelako, eta behar bada nitaz baliatu dira, ikuste dutelako guztiarekin moldatzen naizela, eta batzuetan iritsi zizkit horlako lanak, baina batzuetan bai esaten duzu, benetan harima erortzen zaizu lurrera, eta ni gainera metxalaburrekoa naiz, orduan esertzen zara gidoia irakurtzen, eta baina esaten duzu, baina, bera, orain arte, 35 urtetik hasita 60 gutxi ere zaharren zakuan, egon naiz, orain ja, atxoen zakuan nago. 62 urte betetzera noa, eta berdin da, 62 urte, edo 85, edo 83, edo berdin da. Hau da, ja, atxoen zakuan zaude. Eta, bueno, honekin parre handiak egite ditu, telena 3 uretarekin eta bar, ja, horretarako bakarrik deitzen gaituzte. Baina hartzen duzu gidoia eta zitezu, baina mesedez. Oso gauza interesgarria, nork idazten du, badirudi hauen telekia bat dela, Hollywood dela, sistema dela, telesailak dira, norbaitek idazten ditu gauza hauek. Ni gainera, bueno, oso asko azaltzen naiz, nork idatzi du hau? Gidoilariak oso mutiko majoak dira,
Eta festaren egunean ezagutzen dituzu. Hori titular bada, ez? Eta zu ja bi garagardo hartu dituzu eta esaten diozu. Torre hona model, zuk ama baduzu? Bai, horixe. Badituzu, zagit, emakumezko familiakoak. Aizu, bragafaja erabiltzen aldute. Eta atxoak dira, edo ez da bakarrik edadismoa, baizik eta estereotispo batzuk datozela hortik gainera. Aizu, hau ez zuen esaten ez da nire amonak ere, 40 hamarkadan. Orduan, benetan, egiten diren retratuak dira, baina ze ikaragarria, emakume bat analfabetoa dena, bragafaja erabiltzen duena, eskandalizatzen dena, egozer gauzarengatik, benetan ikaratzekoa da. Marianik sentsazioa dut, emakume zuzendari gazte batzuk iritsi direla, eta horiek bai aldatzen ari direla panorama hori. Zorionez, adibidez, 20.000 espezialen adibidea hori da, pixka bat, edo Susi Sánchez, 5 lobitos pelikulan. Nik pentsatu nahi dut, zinegile berri hauek iritsi direla gelditzeko eta begirada askoz ere hobea dutela. Bai, bueno, a ber, edade adinen kontuan, nik esango nuke burbulatan bizi garela denok, gero eta gehiago gainera. Orduan oso problematikoa da, belaunaldien burbulena, milenialek hautsa asko daukate, eta, bueno, emakumezko zuzendari gazteak, Lauda edo Urresula, bueno, hain gazteak ere ez dira, ia 40 urte dauzkate, eta beraz asko kostatu zaie. Baina egia da, horiek begiratu dietela adin gehiagokoei. Adibidez hau Laura Kerrerekin, Kerer telesailarekin oso ariketa interesgarria egin du. Eta interesgarria da, 40 urteko emakumeak izatea 60ko emakumeak kontatzen ari direnak. Eta bera da pertsonaiak sakonagoak dira. Ba, ilusio handia ematen du horrek. Gidoilari gazten kontu hori gustatu zait, asko komentatu dugu, haiek ere bizi dira munduan. Hemen, maionetan, bueno, 3 emakume halako adinekoak gaude, baina zuk ez alduzu ikusten, gidoilari zara 30 urterekin ez gaituzu ikusten. Ba, hitz egiten duzu horrekin, eta mutiko edo neskato jatorra da, eta esaten dizu, eske begira halako paute batzuk ematen dizkigute, eta gero hitz egiten duzu produktorearekin, eta baita berdin, orduan guztiaren nagusiak erabakitzen duzuk bragafaja eraban duzula. Ni showrunner latinoamerikar batek kontatzen zidan, berak urte asko pasatu dela lanean Netflixentzat, eta behin eraman zuela istorio bat, emakume bat, heldua, adin ertainekoa, halako ezaugarri batzuekin, historia bat plantatzen zuen, garapen bat, bizimodu aldatu nahi zuela, bueno, halako batean 60 urtekoa da. Andere edo senyora, hitza berreskuratu behar dugu eta zentzu pejoratibo guztiak kendu. Badator Netflix, onartzen diote historioa eta bigarren fasean, ejekutiboak esaten dio, bueno, bai, oso ondo historia, oso ondo dago. Baina, emakume protagonistak 35 urte izatea nahi dugu. Eta zuk diozu, ez, baina adin horretan ez daukazu adin krisirik. Ara, da berak hor ikusten duela emakume heldua. Bizitzen hasita dago. Ezin du semelabarik eduki ezin du, tipine, orduan pikutara joan zen proiektua, ez zutelako onartu aktriz protagonistak 60 urte izatea. Hitzegin pixka bat, kontatu pixka bat, nola iritsi zinen patriara, bai? Nik uste dut telesail oso garrantzitsua izan zela emakume konplexu batzuk hor ipintzeko. Lehen eta zu eta biok nola iritsi zineten? Bueno, Aitorrek nahi gintuen, Aitor Gabilondok nahi gintuen. Nahi gintuen, egin genituen proba batzuk, casting batzuk noski, gero ikusi beharra zegoen, nola oretzen zen guztiak, aktoreak, aktrizak, familiak, eta bar.
Eta bitxia da, Helenak eta bio fantasiatu egiten genuen, eta esaten genuen, imaginatzen duzu deitzen digutela honetarako? Ba, ondo legoke, bai. Baina, bueno, fantasiak ziren. Eta azkenik, Helenari deitu zioten, ez dakit zer, gero niri, eta batean, antxe gaude, proiektuan sartuta. Eta izugarrizko zoriona. Ez zenuten pentsatzen alako jartzuna izango zuenik. Eta, bueno, bai, presio guztiak kendu ezen genuen gainetik, izugarrizko espektazioa zegoen, ezin gara iritsi kakaztuta lanera. Bai, elako presio handia zenuten? Bai, espektazio ikaragarria zegoen, HBO gainera, lehendabiziko produkzioa zen HBO-rena, eta beraz, pixka bat angustiosoa zen. Baina esan gara, begira, ez, guk gure lana egingo dugu, horretarako deitu digute, eta gainera lantalde zoragarria genaukan, beti oso, ez dakit, oso apoiatuta sentitu ginen, giroa oso nazen, eta benetan gozatu handia izan zen, gozatu bat, Gero, noski, bazuen bere zailtasunik, aurrera eta atzera denboran, eta tiroak, eta orain gazteagoa zara, gero zarragoa. Baina nik uste dut asko gozatu genuela. Noski telesailak oso leku berezian kokatu zintuen. Bai, eta gero Victoria Eugenian pasea eman zenean, zinemaldian. Gainera, bueno, gero pandemia etorri zen, orduan txiripaz lortu genuen. Eta, bueno, Victoria Eugeniakoa pasatu zenean, eta harrera izugarria aukizuenean, benetan unkigarria izan zen. Eta, uste duzu aktriz bezala zuen ganako begirada aldatu zela? Ez, nire bizitza profesionalean ez zuen, zure bizitza profesionalean ez zuen ez aldatu? Hombre, bai, aitortza handia, eta hitz ederra asko. Bai, hortik aruntzago, esango nuke, ez. Behar bada okar nago, baina guri gustatzen zaigu datuak ipintzea mahai gainean, gogoetara gonbidatzeko, eta publikoak ere eskatu dezake. Bada, ez ikusiz, kritikatuz, eskandalizatuz, adibidez adinarekin gertatzen diren gauzengatik, emakume honek ezin du, laurogeita bi urteko atso analfabeta batena, ezin delako hortan sartu. Eta nik uste dut ikusleek guk uste baino gehiago reklamatu dezaketela. Guk esaten dugu hori asko, bai? Bai, nik uste bai ez patria oso garrantzitsua izan zela. Gu feroz sarietan ibili gara, eta, bueno, kazetariok hor ibiltzen ginen, noski hor boteredun gizon asko daude, eta nik esan nuke gure lankide gazteenek, bai, ikusi zutela, oso monologo barregarria egin zenuten, Zaragozan, bai hori da, eta ikusezintasunaren superboterea hitz egiten zenuten. Eta, bueno, nik noski hori, en fin, pixka bat nazkarekin bezala ikusten dut, ez? Baina lankide gazteenek esaten zuten, kontxo, bai, bueno, ni errespetatuta sentitzen naiz, eta maitatua ere bai, noski, profesional modura esan nahi dut. Baina, ez dakit, hortik pentsatzea nire karrera bultzatu duela modu definitibo batean, eta behar. Eta zuen zuen karrera bakarkakoa da, eta beharrezkoa da halako kolektibo bat egotea. Zuk lan egin duzu kolektibo baten sentsazioarekin, edo aktrizia izatea lanbide bakartia iruditzen zaizu. Wow, nolako galdera. Interesgarria da, bai, oso interesgarria. Bai, gizonak badirelako kolektibo bat, oso ondo lan egiten dut eta saretu egiten dira.
Bai, oso gogo eta oso pelikula interesgarria da, benetan ez dakit erantzuten. Asko pentsatu behar dut. Bai, gainera, aktrizak izateak, bueno, Elena Iruretak esan du oso gaztetik hasi zela, baina zuek antzerkia egiten zenuten. Bai, noski. Horren, nola funtzionatzen du? Bi bide desberdin dira, ez? Ikusentzunezkoa eta antzerkia. Beira, nire belaunaldian, asko lan egiten zen, maila kolektiboa, ekipoa, prekaritatea, zuk produzitzen zenuen, zuk egiten zenuen dena, baina noski oso gazteak ere baginen. Eta hor hasi ginen, konpainiak sortzen, istorioak kontatzen, eta bide horretan, batzuk aurrera atera dira, beste batzuk gelditu dira, eta Helenak eta biok, edo Jose Ramon Soroiz, pauso garrantzitsu bat eman genuen. Sitcom bat egon zen, ETB baten, 2 eta 1, benetako bomba bat izan zena. Eta noski horrek beste leku batean kokatu gintuen, eta horra hasi ginen, ETB garai hartan ez sortu berri, baina urte gutxi zaraman, bere ekoizpenak egiten, 80ko hamarkada, ez? 80koa, bai. Eta pixkanaka saltua eman genuen, beste kate nazionaletara, egiten genituen gure gauza txikiak, zinean, eta berdin jarraitzen genuen, antzerkian, Helenak, eta biok, eta Jose Ramonek, oso antzerkian ibilizaleak izan gara, eta behar nire bokazioak bizirik iraundu antzerkiari esker. Gauza, itxusi hauek, gidoiarena, eta, zauri horiek antzerkian sendatzen dituzu, gero. Gauza interesgarri bat esan duzu, gaztetan, iniziatiba horiek egiten zen dituztela, adibidez, azkenengo urte hauetan, badira hainbat aktriz, Hollywooden, halako adin batekoak, Nicole Kidman, erabaki dute bukatu dela. Bukatu dela gidoi zentzugabeak, esaldi zentzugabeekin jasotzea, eta haiek boterea daukate, ospea daukate, jakina, gibelak eduki behar dira. Gainera, ni hortan pixkat koldarra naiz, Batzutan esan dut, baina nola esan diot honi baietz, jainko maitea. Baina noski, jan behar da, baina batzuetan ez esan beharra dago baitare. Badago anekdota bat oso divertigarria Meryl Streepena, ospetsua zen garaikoa, bera kontatzen du, 40 urte bete zituenean, bapatean urte hartan bertan, Hollywooden eskaini ziotela zer eta 3 sorgin paper egitea, 3 aldiz, 3. Ez bat, 3. Ordan, berak, halako batean, esan zuen, baina, nolako, zer pentsatzen du Hollywoodek 40 urteko emakumei buruz? Ordan, ez esatea, erabaki zuen guztiei. Noski Meryl Streep zen, jakina, mundu guztiak ezin du hori egin. Bai, baina 3 aldiz, sorgina, aldi berean. Bai, baina, berak dena egin du. Behar da berari ere iristen zaizkio gauza horiek denak, baina, oso gutxitan gertatzen da hori. Hombre, Reese Witherspoon eta aktriz hauek askotan produktore lanetan ibili dira eta beraien proiektuak burutu dituzte. Egia da, gure industria oso desberdina dela, baina emakume horiek, dedikatu zitezken Dolce Farnientera, eta telesail handi batzuk haiek produzitu dituzte. Niri arriskutsa iruditzen zaidana, adin honetan, da aktriz asko desagertu egin direla. Ezagutu ditugu, 80ko hamarkadan, 90 urterekin, Amerikarrak esan nahi du, eta kanpokoak ere bai du, beste lekuetakoak.
bai, orduan esaten duzu, badira aktoriz batzuk, ba, neska ederrarenak egin zutenak, eta bapatean, bueno, ba, desagertu egin zirela. Adibidez, la substantziarekin, nik galdetzen nion, nori iritsiko zitzaizkion paper horiek? Julian Roberts, Cameron Diaz, Kathleen Turner, Gina Davis, hau da, industria amerikarra pixka bat handian ikusteko, 4 produktore bihurtu dira, eta noski hori gure herrian ezinezkoa da, ez dagoelako, egun hori ez dagoelako. Bailekunen elkarrizketa bat zegoen Amparo Larrañagari egina, aktore familikoa da, telebista asko egin du, eta esaten zuen bukatu da. Hor konpon ikusentzezkoak ez dit konpensatzen, eta antzerkiarekin pozik nabil, nire historioak ataratzen ditut, nire proiektuak nik produzitzen dut, nik aukeratzen dut lana, eta bai, nik atera dut argazki polita hau, honek ere ez du irabazi Goya, eta nik uste dut merezi zuela, La Casa en Llamas, eta berak, Clara Segurak bezala, esaten dute errepidea antzerkia izaten ari dela edo, behar badagertzen dela gero telesail bat. Bera, Clara Segurak eta zuek, Patrian agertzeak, frogatzen duelako aldaketa bat, bai, egon dela, lehenago pentsa ezina zen, Patria baino lehenago zer geneukan, ez? Bai, behar bada horregatik, azpimarratu behar dira gertatzen ari diren gauzak, adibidez, joan den urtean Feral sarietan, aktrizen kategorian, bazeuden Nagore Aranburu, Candela Peña, edo aurten, bai. Carmen Machi ere bai, egia da, pixka bat zabaltzen ari da, egia da Carmen Machik aurten Celeste bat lortu duela, bai, baina, ez da kolektibo bat, berbeda generalizatzen ari gara. Bai, baina 30-35 urtekoen kasuan, benetan ugolde bat dago. Utzi ezue bi datu ematen, lehenago esan dugun bezala. Ni karatuta nagoelako honekin. Nolako adin desberdintasuna dagoen, fikziozko zenbait telesailetan, zinen gutxiago, teleserietan bai, adibidez, ama eta alabaren artean. Nik errepaso bat egin nuen, benetan sakon-sakona, zenbait fikziozko telesaile espainiarrena, eta bi adibide paradigmatiko topatu nituen. Lehendabizikoa, Eliteren lehendabiziko denboraldia. Hor, ateratzen da ama bat, Irene Arcos, 36 urte, telebistan dirudiena, seme nagusiak, Jaime Lorente, da 26 urtekoa. Hau da, 10 urteko aldea. Eta ume txikiak 21 urte. Ezinezkoa hori justifikatzea, gidoiaren gatik. Zuk esan zen, ama nerabea izan zen. Ba ez, hilekoa ere ez zeukan, hori Eliten. Eta, hau da, horrek ematen duen mezua benetan desolagarria da. Zuri normala iruditzen altzaizu, nik alabarekin ari nintzen ikusten, ateratzen Irene Arcos, gero Samuel edo Jaime Lorente dator, eta alabak eta biok pentsatu gonen, hori bere nobioa izango da, gaztea data. Bapatean, badator beste umea, semea dena, eta Jaimeri esaten diok, aixo, anaia. Eta ordan burua lehertu egiten zaizu, nola? Biak dira neska honen seme, eta Irene Arcosek esan ditzaioke ez horre. Badukat beste adibide bat okarrago, arainek. Esat nahi dunagatik, El Inmortal, Movistar Plus. Alex García protagonista nagusia. Rodajean, 40 urte ditu. Ez da, esaten fikzioan zenbat urte dituen, baina, 40 urteko gizon bat ikusten duzu.
ez da zehazten adina berdin delako, berdin dizu, 35 urte, inork ez du eskatzen 35 urteko gizon bat. Eta ama, fikzioan, Alex Garziaren ama, fikzioan, Mariola Fuentes da. Garai hartan, 51 urte dituena. Hau da, Alexek baino 11 gehiago bakarrik, orduan. Noski hori esan beharra dago. Gure belaunaldian ere, pixka bat hazi gara pertzepzio horrekin, hau da, gizonen gorputza berdin da. Zu pertsonaia bakarrik ikusten duzu, ez duzu gorputza ikusten, baina emakumeen kasuen ez, beti gorputza ikusten da, eta Lakama San Llamasen adibidez, Alberto San Juan, gogoan dut, pelikula ikusi, eta jende batek esaten zidala, gaztegia da, eta Emma Vilarazaurekin konparatuta. Bai, pertzepzio hori, 3 edo 4 urteko aldea daukate besterik ez. Horan pertzepzio horretaz hitz egin beharra dago. Jarraitzen dugulako isilik, oiukatu beharra dago. Benetan oiuk egin behar dugu. Bakoitza bere lekutik. Galdetzen diaten bakoitzean nik adibide hauek beti ipintzen ditut. Batzuei, ahoa isteko. Bai, 35 urteko neskak ipintzen ari zarete, 26 urteko semeekin. Azaldu hori nola den posible. Bai, eta begia rampalo begiratzen dizute. Bai, produktoreak horrela askatu du. Bueno, begira, duela gutxi, sesio batzuetan, banengoen, eta, a ber, 70 gutxiko atxo bat deitu nuen, eta ez dakit 73, bueno, baren da. Aizue, deitu nien, edo mail bat bialinien, barkatu baina nik 72 urte ditut, kontuan izan zazue, ez dakit, erantzunik ez. Iristen naiz, entsaioak egiten ditugu, probak egiten ditugu, hitz egiten dut zuzendarietako batekin, eta hori komentatu diot, eta begik arranpalo zituela begiratu zidan. Bai, zuzendariak berak. Horan, berak, en fin, zer kontatzen ditu honek. Karo, 65 urteko gizon bati buruz ez duzu esaten agure bat denik. Ordan, benetan, bide luze bat daukagu. Gauzak esateko bide luze bat daukagu horrean. Zuzendari horri esan behar zaio, eta beste ere bai. Jakina, gero erantzuna da, bueno, ez egin, ez pauzu nahi. Bai, baina, bueno, diferentzia da hori bai esaten dela eta lehenago ez. Lehenago hori irentxik egiten zenuen eta kito. Badugu ez adibide bat, hau ez baita gauza barri bat, El Graduado pelikularekin, bai? Hango protagonistak, Han Bancroftek emakume heldua zen, pertsonaia, eta adarrak jartzen zizkion, bere zerari, senarari, eta 35 urte zituen, eta Dustin Hoffman, hau da, nobioa, edo bakarrik 29 urte zituen. Nik ez nuen pentsatu hanek 35 urte zituenik, eta inoiz ez nion gure buruare galdetu Dustinek zenbat zituen. Bueno, Dustin Hoffmanek 80 urte izan arte egin du galaiaren papera. Viagra erabiliz behar da, ez dakit. Bai, Robert De Niroren seria, Dia Zero ikusten ari nintzen, bertan bide batez, bera lehendakari ordea izan da, edo oia barkatu, krisialdi teknologiko batean, arazoa konpontzera ateratzen da, eta emakume presidentea, en fin, laguntza askatzen ari da, bulego obalean, emakume beltz bat, aberia kolatzen duen, Kamalarena, baina emakume izan beharrean konponbidea bilatzen zuena edo lideratzen zuena, Robert De Niro zetorren 80 urterekin. Noski ni begiratzen nion, eta
konturatzen nintzen, onartu egiten nuen, ez nion begiratzen zimurrei eta oso interiorizatuta daukagulako, gure begirada ere oso baldintzatuta dauelako. Azken batean ez duzu sentitzen eskubidea daukazunik ere. Horregatik kolektiboarenak garrantzi handia du. Behar bada zuentzat errazagoa da esatea, ze guretzat, noski lanean jarraitzea mirari bat da. Andre senyora esaten dizute, lagun gazteek. Hora nik kendu nahi diot zentzu txalori, ni Lady Gerra naiz. Nik uste dut iaia, oldarkeria ez esan behar dela, bai, gogortasunez. Zu baikorra zara edo ez, profesionalki hitz eginez. Zuk zer mugara begiratzen baduzu, zer ikusten duzu zure lanbidean? Nire lan bizitzan, ez dakit oso baikorra naizen. Ez dakit. Zu zeurez bai zara, bai? Baina lan bizitzan ez dakit oso baikorra naizen. Begira, bide zati bat geratzen zait, ondo gozatu nahiko nuke, ea lan interesgarreren bat iristen zaidan. Ikusentzunezkoan ezpada antzerkian, eta gero ikastera ikatuko naiz eta bizitzera, bai, gauzak ikusita. Ez dut nahi, ez dut esango retiratu nahi duenik, baina bakarrik egin balima ezaket atxoaren lana gurpil aulki batean, hori da iritsi zen azkenen gauza, lagun batek eskatuta, benetan, ez da gertatzen gurpil aulkian ibiltzeagatik, baina begira esaten diat, begira personaia bat pentsatu du zuretzat, eta holakoetan ni beldurtu egiten naiz. Irakurtzen dut, emakume zahar bat, gurpil aulkian, dagoena, 70 urte, bapatean prota iristen da, sartzen biluzten du, painala darama, mesedez ez zela inor kontatu, Bai, oso garrantzitsua da. Batez ere, bizi itxaropena ikaragarria da, Zuk 82 urteko ama daukazu, nik 86koa. Eta emakumeak beraien adinean bakartu dituzte karkasa bat baliz bezala ikaragarria da. Gainera, ez da personaia interesgarria ere, repartokoa bakarrik. Eta nik esan begira, asko maite zaitut, baina ez zait interesatzen, ez dut nahi. 72 urterekin hau egin behar baldin badut, 80 urterekin zer geratzen zait. Elbira Mingezek kontatu zidan, berari pasatu zela neska paperak egitetik, ez ama egitera, baizik eta amona paperak egitera, baina mesedez. Nire seme batek 10 urte ditu. Berak 10 urteko semeak ditu, eta amona izateko paperak eskaintzen zizkioten. Eta azken izan egin du, bere telesaila zuzendu, La Sombra de la Tierra. Baina mundu guztiak ezin du hori egin, telesail bat egitea oso komplikatua da. Eta gainera mundu guztiak ezin diozu gogo eta kemen hori eta gaitasun hori, zuk noski aktriza izan nahi duzu, ez duzu produktori izan nahi, zuzendari interesgarri batekin egin nahi duzu paperon bat. Baina baikorra izango naiz. Eta hasi zinenean zein izan zen hasteko bultzada. Zein izan zen momentua esan zenuena, tira, lanera. Begira, eskolan, han agertokian, hobeto zen da, klasean bertan egin nuen lantxo bat, tontakeria bat, eta benetan antzerkiaren superboterea ezagutu nuen, zerbait sentitu nuen, izango zen Bupeko bigarrenean.
Gero hirugarrena etorri zen, kou, eta justu bukatu nuenean, kou zen batxilergoa. Bueno, hemen denok koukoak zaret, ez? Gehienak. Batzuk ez. Horan kou bukatu nuenean, Eusko Jaurlaritzaren antzerki eskola ofiziala sortu zen. Eta han, bueno, sartu ginen, jende asko, Elena Irureta, Kontxu Odriozola, Jose Ramon Soroiz, han topatu ginen. Eta benetan gozatu handia izan zen, oso gazteak ginen, dana zegoen egiteko, ez zegoen ezer, profesionalik, telebista hasi berria zen, antzerki profesionala hasia zen, dena egiteko zegoen, gazteak ginen, ikaragarriak pentsatzen genuen ginela, ilusio handia genuen, eta ondo joan zitzaizuen, bai, baina borroka handia ginez, noski, oran zu da mutu altzara, batzuetan bai. Nik, bueno, honetatik bizitzea, duintasunez bizitzea lortu dut, eta oso gazterik hasi nintzen, eta beti antzerkia, bikoizketa, telebista, beti desertuan ibili, bueno, arratsak izan ditut, baina onaino zaudenean, beti sortu zait zerbait, Bueno, eta Mariak eta biok paper txuri bat ematen badizugu, sinatzeko zer egin nahiko zenuken, baduzu buruan zerbait? Ez, begira, ni nahiko arruntan naiz, ez naiz, nik duintasunez lan egin nahi dut. Pertsonaia duinak egiteko, pisu dramatiko interesgarriarekin, eta nire lan bizitzako azken zatian, baldintza duinekin lan egin nahiko nuke. Edo asko gustatzen baldin bazait, baita bestelako baldintzekin ere, bokazio handia dualako, eta pilik ere bai. Eta bai ditut hemen lankide batzuk berdin esango zutenak, oso bokazionalak, baldintza ez duinak. Ez dakit zer nahi duen, baina tira. Ba, ez dakit, film laburrak lagunekin, zerbait esaterren. Hombre, nik nahiko nukeen ere, lan bizitzako azken zatian, ba gauza, bueno, atseginak egitea. Eta ez esateaz damutu zara noizbait? Bai, noski. Gehiago? Ez, gehiago ez ezkoekin ez. Ez naiz gehiagi damutzen ere, baina bai, noizan bai. Bakarren batekin bai, eta baiezkoekin ere bai. Baina, bueno, azkenik, baietz esaten duzu, bai ez dakizu ez da ere, behar da itxura oso ona dauka, zerbaitek, hasieran oso goza goxoa dirudi, eta proiektu handia emango dizuna, eta gero, bueno, gero ikaragarria da. Eta alderantzizkoa ere gertatzen da, itxura gehiegirik ez duten gauzak, basatezu, bueno, tira, venga, egin dezagun. Eta gero, ara, dimentsu bat hartzen du, lanbide honetan 3 P aipatzen ditugu, prestigio, placer eta pasta. Prestigio, placer y pasta. Bai, noski, orduan gutxienez, 2 egon daitezela. Jakina noski orain, begira, placer, prestigio eta pasta. Ez dago prestigiorik, bueno, placer pixka bat eta pasta, gutxienez. Eta kategoria bat egin barzenu, urrengo proiektua, zer nahi ezu? Lehendeziko P zein? Orain pasta behar dut. Ez, bueno, nik diru asko galdu dut baita ere, bokazioagatik. Ez dut esango zergatik edo noiz, baina, bueno, tira, batzutan esatezu hau egin nahi dut eta kito. Hau da, zerbait ez duzulako egin galdu duzula dirua, ez? Ez zen kaka bat edo, baina, bueno, beste zerbait nahiago nuen, sentitzen nuen hori egin behar nuela, zeure buruarekin gero pakean login baruzulako. Bire aktore eta aktriz asko kejatzen dira,
behar bada paradigma aldatu delako ikus-entzunezkoan, kejatzen ari dira telebista lehenago hobeto zegoela, orain baino, orain oso geldirik dagoela. Batez ere gizonezkoak, gehiago iritsi zaizkit emakumena baino. Bai, gizonak batez ere kejatzen dira, baduela 20 urte, adibidez, fikziozko telesail batean, askoz diru gehiago irabazten zutela orain baino. Bai, noski, orain gauzak asko prekarizatu dira, egia da, gauza asko egiten dira, baina prekarizatuta da. Hombre, gero, badaude, asko izen handia dutenak, katxe handia dutenak, eta horiek, bueno, ez dakit, baina gero aktore eta aktriz arruntenak, bueno, gehiago lan egiten dugu, baina diru gutxiagorekin. Bai, eta telesaile eguneroko hauetan lan egiteko, ze muskulu landu duzu? Arantzerkitik, zinetik, telesailetik, zer ikasi duzu? Ze muskulu, bai? Tricepsak, bai. Bai, eguneroko saio horietatik, begira. Bueno, jende askok oso begionez ikusten ditu. Ez begira, Amares para siempre gogoratzen ari nintzen, eskaileran gora, behera, aldatu, arropa, gora, behera, berriro. Bai, begira, entrenamendu ikaragarria da. Egia esateko asko entrenatzen zara eta asko ikasten duzu. Eta gaztentzat, benetan da ikasbide zoragarria eta baliagarria, oso baliagarria. Zer ikasten duzu? Gauza asko azkar konpontzen. Zenbat toma goten dira? Gutxi, badituzu 50 minutu, sekuentzia bat egiteko, edo 40 minutu. Eta sekuentzia horrek ditu, ez dakit, 3 plano. Segun, 2, 3, baldin badira, aktoreak 2 edo 3, bueno, zenbat toma egin daitezke, ez dakit, 10. Eta gainera, bueno, testuak, ez daukazu bizitzarik, Ez daukazu, hau da, personaia bat balin baukazu, ez daukazu bizitzarik, iristen zara arratsaldeko 7 etxera, eta hurrengo egunekoa enpoiatu behar duzu. Berba, ez da gizena sekuentzia euskazu hurrengo egunean. Eta gutxi ere gauza berberak esaten zabiltza, denbora guztian, dan asko dilatatzen delako, tramak ere bai. Eta pixka da, hola, nik eta ben, egunerokoak egin izan ditut. Eta 10 ere bai. Bueno, ni ez dituten inbeste ez dutzen konturatu zirelako, nire neurenek muga bat zutela. Baina aktorerik gazteenekin, benetan, ikaragarrizko presioa ematen diete. Bai, noski ikasten da, gero iristen zara asteroko batera eta esatezu, bueno, baina hau zer da, goiz osoa daukat 2 sekuentzia egiteko, nola liteke? Asko ikasten da, Bai, konpondu behar duzuleko dena, baina horla, harin, eta gero, adinetara etorriz, ez bakarrik personaiena, baina, bueno, diskursoa ere bai. Nik ejekutibo eta gidoilari esaten diet, begira, badago mundu oso bat ez duzuena kontatzen, gurekin kontatzen ez baduzuen. Ja, baina, ez dakit ez da nor den ama, Hau da, nolako begira da daukate? Nik sentsazio hori dut, ez? Ja, baina realitatetik kanpo bezala daude. Bai, realitatetik kanpo. Hau da, beren buruari begiratzen diote, baina ez kanpora. Ez, lehenago esan dizu. Gero, en fin, gero jarraibide batzuk bete behar dituzte. Agindu batzuk dauzkate. Eta batzutan agindu horiek dira super zorrotzak, Eta adibidez, pertsonaia honi idatzi behar diozu, kapitulu honetan, ez dakit, 40 edo 50 sekuentzia, baina ez pasatu, bat ez da bat ere, eta horietatik, 4 izan behar dute saloian, 3, ez dakit non, produzio plana delako agintzen duena. Horren, ezin zara hortik irten, bide horretatik ezin zara irten.
Noski zuk esan dezakezu, ze polita bi pertsonaia hauek egon beharren ez dakit non, ez da posible. Sekuentzia horrek derrigor egin behar delako etxeko saloian. Badirogatik, noski. Hane, esan beste gauza bat. Zure karreran zehar euki duzu impostoaren sindromea? Bai, batzutan bai. Bai, sarritan esango nuke. Bai, ez dakit. Baina ikustu dut, baduelako zer ikusik nire begiradarekin. Bai, niri pertsonaia bat ematen diate eta esan dut, ze ondo ingo luken aktriz honek. Baina hori, mesedez, nola egin dezakezu hori? Ez dut esan nahi nik ezin duanik ondo egin. Baina beti pentsatzen dut beste norbaitek egin dezakela hobeto. Ez, begira, burutik kendu hori. Ez oso naturala hori ez da, ez du inok pentsatzen hori. Ez, benetan, begira nik bai. Hori gertatu zaizu zuri, eta esatea ze ondo egingo lukeen Mariolak, nahiago dut nik egin, noski. Bai, hori da normalena. Bai, begira, nik nahiago dut egin, baina hori benetan pentsatzen duzu? Bai, eta nik ondo egin dezaket, baina pentsatzen dut, beste aktriz honek ere oso ondo egingo luke, eta berdanik baino hobeto. Eta zure kasuan, zeinak egingo lituzke gauza batzuk zu baino hobeto. Zeintzuk dira zuk miristen dituztunak. Bera, nik hemen Portiarena egin dut, eta nik nioen, miristen ditudan aktrizak, adibidez, Pilar Gómez, ze ondo egingo luken. Pilar Gómez ezagutzen duzua. Ze ondo egingo luken. Edo zein justua ez egitea berak. Eta topatzen ez berarekin, eta esan diot, begira, enik egingo dute, baina... Baina ze ondo egingo lukeen, bai, eta berak zen zuen, ja. Badakizu ni berdina naizela, zu bezala, beti hori pasatzen zait, bai. Honik ez dut hori izan zuen. Bai, Kriston Barregura izan genuen. Ez da gauza raroa, benetan. Hombre, ez da inozoa izan behar. Hombre, ez nuke esango zuzendari baten begirada daukadanik, baina bai kanpotik begiratzen dut. Eta hori personaia guztiekin pasatzen zait. Eta bai aktriz asko egin zezaketen nik egin dudan personaia. Eta hobeto, seguraski. Ba, en izututa gelditu gara, noski. Bezan ez esatea, personaia honek ez du egingo inork. Ez, hori zen naturala, begira. Bai, baina, bueno, bai, psikolen gara joten naiz, bai, noski. Eta nik batzutan pentsatu begira, ez naute bota, ez sortea daukadan. Bai, nik bai. Nik ez daukat impostorearen sindromea. Gainera, ez da eduki behar, eta landu behar da hori ez eukitzeko. Gizone baino askoz gehiago sufritzen dugulako. Ez, nik batez ere, nik uste dut gainditu behar dela. Bueno, gainditzea da ez eukitzeko modu bat. Gu beste eziketa bat jaso dugu. Guk baitugu bitxikeria batzuk, edo anekdota batzuk, nola beti esaten dugu. Emakumeek, Marilyn Monroek esaten zuen gauza bat, nahiko nuke emakume distiratsuek eukitzea gizon mediokre baten segurtasuna. Hori askotan gertatzen da. Nik uste dut hori behar dela eta benetan borrokatu behar dela. Batez ere emakumeak adin honetan. Bai, pixkat diba bezala, ibili behar da. Bestela haiek kenduko izutelako denek nagusituko zaizkizulako. Espazio guztiak kenduko izute. Ja, baina bakoitza da den bezalakoa. Nik ez egite
interpretazioaren munduan, zu urduri jarri zara edo sufritzen duzu, oso antinaturala delako egiten duzuena, leku batera irten, eta ez da, zuet zara, zu zeu, eta beste norbait bihurtzen zara. Ez dakit noiz pentsatu duzun, hiltzera noa. Nik batzutan pentsatzen dut, antzerkira joaten naiz eren, hilko naiz persona hori banintz. Bai, badaude bertigo handiko momentuak, noski. Ez dakizu oso ondo zergatik edo nondik datorren, baina momentu batzutan bai gertatzen zaizu, eta esatezu zelari naiz hemen. Baina, bueno, hori beldur eszenikoa da azken batean. Baina, bueno, azkenik lanbidean ohitzen zara, ikasten duzu beldurra gainditzen, eta kontua ez edukitzea baizik eta gainditzea, ikasten duzu gainditzen. Baina beldurra ez duzu inoiz galtzen, Beti kaztuta ateratzen zara, gertokira, ala, dira gauzak, Baina, denborarekin ikasten duzu hori gainditzen, eta adibidez, Alberto San Juanek zioen, berari benetan beldurra ematen diola kamerak, ez antzerkiak, baina kamerarekin izugarri beldurtzen dela. Bai, ni ere olakoa naiz. Libreago sentitzen naiz, antzerkian. Baina berba da, ez dut nik hainbeste egin, telebistan desberdina da, Zinean askoz gehiago impresionatzen zaitu, ezen bat balitz bezala. Baina, bueno, hori ere ikasten duzu gainditzen. Teknikak ere ikasten dituzu, gauza batzuk ere ikasten dituzu. Baina ni ere libreago sentitzen naiz antzerkian, bai. Halaxe sentitzen naiz ni ere. Beste gauza bat ere aldatzen ari da, Penelope Cruzek dio, 25 urte zituenetik hasi zela kazetari zentzugabeen galdera zentzugabei erantzutan, galdetzen zioten, adibidez, sistematikoki galdetzen zioten, bere zahartzeko beldurrari buruz, 25 urterekin pentsa ezazu. Hori esaten zioten, 25 urterekin. Baina hori oso sarritan gertatzen da, baina gertatzen zen, behar da horrein gauzak aldatzen ari dira. Ez dut uste kazetariek gaur egun galdetuko liokenik 25 urteko neska bati, beti daude tontolapikoak noski, baina hori ere aldatu da. Industrian ere gorputza hain da garrantzitsua. Gainera, ezin diozu galdetu noski gorputzari buruz, baina gorputza hain da garrantzitsua, segurazki, guztiaren azpian dago azken batean industrian, gezur asko esaten dira, sinesten ez duan bonroiismo bat dago, eta oraindik oso begirada maskulina dago, ez matxista baizik eta maskulinoa. Industria ez da hain matxista, ezin dutelako lakoriko, permititu, baina begirada bai maskulinoa da oraindik. Baina baita emakume askoren kasuan ere bai, Bai, emakume askori gertatzen zai, eta nik ere sentitu izan dut noizbait. Edo zuzendari emakume honek, edo bai. Eta zuk esan duzunen, hau hobeto Pilar egingo duela, eta hau da, zuzendaritzan ikuspegitik begiratzen zuen. Zu interesatu zara zuzendaritza izateaz, edo egiteaz? Ez dut balio horretarako baliduanik, baina bai aktoren mundua, aktorekin lan egitea asko gustatzen zait, benetan ikaragarri gustatzen zait, aktoren zuzendari on bat eukitzea, ikaragarri gustatzen zait. Benetan, besteen talentua mirestea gustatzen zait. Eta ikastea besteen gandik. Eta nor da aktore zuzendari on bat? Andres Lima apartekoa da. Antzerkian, bai? Batez ere antzerki munduan ezagutu ditut. Komplikatua delako zinean. Alau da diote, Estibaliz ere bai ona da.
Estíbaliz Urresola, benetan asko gustatzen zait. Eta klaseak ematea? Bai, gehiago gustatuko litzaidake. Zuzentzea baino gehiago. Benetan, hain komplikatu iruditzen zait. Bate galdetzeizu, ze foko jarriko dut horretan? Zera, raio dakit. Badago, zuzendari orde bat, gero konponduko izuna, zuzendaritzaren laguntzailea. Ez, zuzendariak erabakiak hartu behar ditu. Gauza batzuk, zuzendariak erabaki behar ditu. Laguntzaile bat eukiko duzu, ulertuko zaituena, lagunduko dizuna, intuituko zaituena, baina erabaki garrantzitsuak zuk hartu behar dituzu, zuzendariak. Egia da, antzerkia aktorena da, zuzendariena, eta telesailak gidoilariena, hori esaten da, bai. Antzerkian hori gertatzen da, aktoreak duela garrantzia, eta zuzendariak presentzia bat du pelikuletan, telesailetan ez daukana. Gidoilarienak dira telesailak. Behar dela da. Jende gutxi jakiten du nor den pelikularen gidoilaria, zuzendari izaten da beti ezaguna. Hombre, industria gehiago ere badago, eta orain beste figura batzuk daude. Bai, showrunner, pixka bat gidoia manejatzen dutenak, baina zuzendaritzare bai, erabakiak hartzea, bai. Marrak ez daude hain garbi orain. Bukatu behar dugu, nik argi utzi nahi dut mundua aldatzen ari dela. Bueno, sute bat egingo dugu eta hainbat botako ditugu sutera. Bai. Eta lehenago aipatu duzuena, ikusezintasunaren teoria bertan bera bota behar dugu, ni on fire na horren kontra, ez ezagun eduki buruan. Teoria hori gizonek akuinatu dute, ikusezintasun sexualari buruz bakarrik diardu, emakumea objektua da beti, gizon heteroak edo gizonak oroar, ez duela desiatzen, ez dutelako, larrutan ibili nahi, eta ja ikusezina bihurtzen da. Ez, mesedez, nazkatuta nago hori entzuteaz. Hori baztertu beharra dago. Hori sartuta dagoelako baita ere aktrizei buruzko diskurso horretan, hemen gaude, eta hemen jarraituko dugu, zuek erabaki zuelako ez garela interesgarriak edo ez gaituzula deseatzen. Guk zuek ere ez, Bueno, ideia hori txalogarria da, benetan. Bueno, eskerrik asko, hanem, ez txaloa berarentzat. Eta crossover berriro ere eskerrik asko, benetan ikaragarria da, oso zoragarria da. Hainbeste jende gainera. Euriari du, ez, mesedez. Niri berdin dit, ni mediterrana naiz eta ez naiz mugitzen. Bueno, eskerrik asko, musuak. Eta begirada kritikoa, beti. Eta kejatu, mesedez. Gero gidoilariak ikusiko dituzue, 50 urteko amek ezin dute, 35 urteko amek ezin dituzte eduki 23 urteko semeak edo alabak. Eskerrik asko bai.